Hola zuek, ze moduz, egunon, gaur ustaiak 9 da, nire aitan eguna, zorionak aita, eman jantzau Parisa, guztau jako. Zorionak aita, toma tu regalo! Eta, ni jasniz prestatzen errupia, San Ferminetara juteko, oengoz hemen etxean daukaten aukeria da prakamotzena, zibegiratu eta kriston eguraldi honin bihau. Eta, komenez, badazpada, ointxe jantzi eta dutxautakuan, dutxau eta jantzi, nire lehen guzinean etxera, ze dauka erropa gehiago eta lagabizta, badazpada. Asi que erakotzeko zuet, momentuz, zein da nire outfita. Hemen dauzkat bizapi honek, badazpada lagatzeko kuadriakon bati. Hemen daukat nire tiak lehen bandoztan zapixa, kamiseta tirante deuna motza, hiru belarritxako aukeratzeko zein eraman, gerrikua, esan doztela eskerraldeko aldian jartzen dela, eta prakamotz honek diela super zarrak eta laia pixkat, estropea eta barrutik, en plan hemen eta holan. Así que igual honek eramango ditut. Hola zuek, etorren iztien etxera txorixak etaratzera, eta hemen dare, hemen ez ditzuek ikusiko. Itzen da, kriston zara, tia, heldu nahiz eta, hola, zeren, eta nik ezin dut kaioliakin, porque piua pixatzen dau. Orduan izan behar da, un show, berriz bezeatzo ur guztia jauzi jaten lanketara. Kaixo zuek, zen moduz, ja Iruñan gare, hola, pixkat pelos de loka eta superra eskar preparau nahiz, eta azkenian nire lehen guztien perraka jantzi ditut, luziak, eskerrik asko garo eta jertzia, eta beniko bat erosi dut, ze kertzen menuen bia dau, eta hori, ja erosi dut gerorako. Jungo gai informatzen. Kaixo, equipo, disfruta. Gozatu! Hemen gare irurak eta iruterditan aurritz eta bisok txutxiak gaten kriston gozia ez dukagulako. Handago RTV, horri bai, eta hemen zezen plazan, azizako jende zezenak ikusteko.